Aramaixoko gondoleruak edo Veneziako gondoleruak? Ez gu autentikoek, Aramaixokuek. Autentikoak Aramaixokoak die? Bai, Veneziakoek ez dauke zer ikusi gu bertakoek eta autoktonuek. Zebiltzen die jetiak eta Venezia modua, azkenean fama gisa horren dago Veneziak. Hau bakarrik herrikuen dako da, ez gure turistaik eta zebez, así que geu bertakoek, Aramaixokuek. Freddie Mercury eta Montserrat Caballé galderatze batzuk erantzuteko bai? Bai, baina, kendu bituz darriño. Bai, arrazo. Harrera berua, zuek gustora kanta dozu. Sentiru gare, goxo, sentiru gare, oso pozik. Igual, esan leke, zuek dako zuela ibilbide luzia, baina esan leke zuen ibilbideko kontzertu politxenetarikoa gaur Aramaixo. Nik uste do baiet, xumia eta politxa. Politxa, bihotzez, kantautakoa, bai. Litzartzeotzet eta datorren urtean ikusiko gare. Bai, seguro, aginak arregla usaila. Albinador, gaur ez dakik girue dauen bainetako edo bainu jantzian ibiltzeko. Pelotetan aukera ederra, albinador. Baina gaur ez dakit egual dizaukiko zuen ona edo pelotetan kolore asko hartuko zuen gaur dauen giruakin. Kolore, Arrantzale bat. Arrantzaleak. Erosiko langileak Aramaixoko aratuztietan, zelan da hori, nitxarto informata bez badau, Aramaixon ez da eroskirik. Gaur zuzenian, gaur zabaldu da urte guztirako lain. Zer izan da jarri zuen oferta honena? Zerbezia. Zerbezia? Bai. Gaurko gunerako honena igual? Bai. Hori ez da kilometro zero eroski zaetzen da askotan, Hau gorko baserrian etxen dabe, lo único, kanporako etxen dabe Estrella Galicia. Ez dakizetarako ekarri zuen hainbeste bilete, baten bat zaurnatzeko plana edo... Ez, gero tabretan eta gaztetako. Ez dakindik, goienako heldugako diru apur bat, ez dakizetako izan dan. Gero itzeiko, hori gero aparte. Bale. Ni, emakumeak eraikuntzan edo lan apur bat itxen duble eta bagupe, eta jaulan. Zugo orlon doble, eraikuntza eta epaimaia. Bueno, bai, ondo. Eta herritarra bai, parrandarako. Eraikuntzan gaur asko ez, Gaur okertu igual torren bate. Zapatua da, zapatutan be deskantzartu bida. Lan hori da, lan egin dut eta etorri gari ona ospatzen, gure hori.
What's the plan? Antzuolangaz eta urterolez hartza esitzailea eta tximinoa etorri dira hemen dantzarien bueltan ibiltzeko, ikusiko zela bizi zen dauden antzuolarrek tradizioz betetako jai hau. En el pupitre dibujaban corazones, frases de dolor, sueños de color, como si fueran huellas que se dejan en la nieve, llenas de calor, brillando al sol. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy que juego a ser el niño que era ayer. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy que juego a ser el niño que era ayer. Egunon, ze moduz? Bai, ondo, hemen txeguralixak ez dago asko laguntzen, baina bueno, itxuria muten puxkat egun nahi. Hori da, girona sortu da hemen. Ze hiru gauza esango zauke diela Antzuolako inauterixen bereizgarrixek? Badiela partizipatibuak, jendeak parte hartzen du, ikuste oso moguan disfrazeratako desberdinaga, ala itxasuna esango nuke baitza, eta gero zerbait destakatzarren gure zorgindantzia, hartza, domadoria eta tximinua. Ikusi zaut, kontau, zelan bizi zen dozu hor dantzaitxie, ze dantza izen die, zeintzukin? Bueno, goza bat izen da ez, Antzola moduko herri baten hainbeste dantzare ikustia, olako herri txiki baten goza da. Da urtean egun bakarra dantza taldeko jendean juntatzen gara eta penia egualdixatik plazan ezin izen gara juntau, baina patixua hola ikustia goza da. Entxego asko egon dia aurretik, gaur hainondo urteteko? Bueno, karnabaletako ez du hainbeste ensaiatzen, gehitxo gustatzen daku, hola, momentanea, direktua gustatzen daku. Zuen mozorrue, kontau? Disfrazau geha talde guztixa del Señor de los Anillos eta bakoitza goiaz pertsonaje batena. Eta zein okurreru jako nideia? Uzteot pixkat danoi, ze gustatzen jau danoi olako gauzak eta
galdetu bitzuet, erosue da mozorroe gauza askokin ikuste zauet, erosue jasteko? Bueno, pixka danetik. Bai ez da. Dantzan inozue edo asmoik men dantzaitxeko? Ez gaur dantza, ez ja aurte askotan indu dantza eta oin txiki tokatzen jaue dantzaitxia. Arrasden gaz, aratuztetako mozorro desfilian eta gualdisa lagundu esarren, arrasdarrak motibatu daz jaigiruan. Guazen ikustera, zerena jantzien arrastearrak. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa jasan ezina da. Bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Sebe zuloan, ilunpetan ikuste zein omen da zure zauria. Baiko kontserbak garago. Eta baian badaz kalitatezko kontserbak eta? Apurtxo bat garbixoak izango bagara, gu barruan gauzen kontserbak gozuoak izango gare. Eta ze batu duzu esariakin? Bagakat pila bat, eta ez dugu ekarri erruberak eta bebai da. Hore seguro esan zikina garela debago zindarrak edo arrasaterrak. Apurtxo bat bai. Autokritika apurtxo bat inbio, Apurtxo bat. Guztu sardinan hileta soiesela, hori izta martitzenetan izaten? Bai, baina, bueno, guk aurten zapatuan bai. Emakumea ibe bizibilia diemuteko, ez dakit. Beti gizonak urteten die. Martitzenean berriro urtengo sarie. Hori eskatu duzko, bai, hori eskatu duzko, Pirritz, porrot eta marimotxo, zelan barrasatetik gaurkuan? Super rondo, karnabalak atope ospatzen, eta horixe. Ambientia dauelako hemen. Eta nun itxi zuen puputa lore? Handik David. Igual ez daukia dina jaigirorako eta alden dutxari. Berandu hau irtengo dira igual. Berandu txos, parranda saldiak dira. Bai. Horri ikustu, date magikoa horrek nora eruten dau. Baina edozu lekura, berez? Ontxe bertan, zabaldu eskero nora fango ginen. Irabaztera, goia, zontxe. Hori da elmuga politxa. Eta, ikustu poltsikoa bebai, poltsikoa ze daukotzu danetik, ez? Hore, instrumentu danak. Eta bat, zehoz eskatzen botu dataratzeko instrumenturen bat, sorpresa, tanaranan. Ardilatzen herrian, utzaren aberrian, laino beltzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian. Gu garrasetako zuhiltzailea gara, egon gare txandatxo bat itxen horre egoaldetik, ura dirilata, eta abokatu tzatzen dugu lana, eta etorri gare arrasetera lan berdin egitera. Bai, aurte goiez Karlistak eta ninaz Carlos Zazpigarren erregea. Ze zabiltza da hemen txemon dragoz, ba? Arrasaten, hori, aher irabazten dugu da herriaren alde. Da herri segurekin batera ospatzera gero. Haukean katxarto, da buletakin, emusai tiro pare bat, da bueno. Hori ikusi hot, zaurituta ze pasau gatzu? Gerran ondorixoak azkenien. Gerrie gogorra da, ez? Bai, oso gogorra. Zaki Donostiako barandiak olako urisak aguantetan ditzun asko edo han egualdi hori eitzen dago. Guk handik hartun dugu, zati bat falta da Donostin eta hemen dago, así que ez dugu bueltatuko, hemen arrasaten gatuko da. Hemen ikusten dugu Luke Skywalker eta Darth Vader batera, zelan izenlike hori? Entero ginen jaixa ziela Mondragoen, aparteko karnabala diela eta aita semea tabernan daude. Hona etorri gare. Eta ondo pasetan zabitzi? Sekulako jaixa da hau, oso ondo, eta bueno, guk txikitan harreman hona uki gaben, gero ya nausitan, ez da inona. Trabatu izen, baina arraseteko aratuztera eta dana konpondu duzue. Bai horixe, primerako da. Eman horre, gabe da letxe, hau polazazti, haurko irauzikoek. Eguraldixe ez da itzake izen bergararrentzat, kalera urten die, mozorro oso originalekin, eta ikusiko zelan disfrutetan dauen aurtengo karnabaletako jaixe. Nire buruak sarri galdetzen dit, non eskutatu zaren. Pauso bat atzera, txamba hartzeko eta bia gaitezen. Egunak hogeita ordu ditu, baina zu ez zaude hauetan. Goizetik
zabitzen? Bueno, aldan eginean, euri honekin, nahiko ondo hemen Arkupian. Arkupien eta mozorrotute, dertu mozorrotute. Kontau, zein da zuen mozorrua? Bueno, gure mozorrua da tela bakerua. Osa, ez da bakeru da, tela bakerua. Orduan, helburu da jutea alik eta gauza gehien izatea tela bakerua. Eguraldi honekin, bikai. Oso tela agradezidua da humedadia eta eurixan dako. Oso ondo. Ta erositxe edo etxien daukatzuenakin, ozein izeten da zuen... Ez da otentzun galderia, barkatu. Erosin jozu edo etxien daukatzuenakin etortzen? Dana, da benetako outfita. Vale. Txapela eskuko dendak, la mona na ropa, ez dakize. Txapela ez dut lortu tela bakerua, no? Baina, bueno. Bat, 2, 3 kapa tela bakero. Nahiko ondo. Ondo. Kontau, zuen artetik, zein da juar giztiena? Zein egotako hau juarga ondixena gaur? Alenek nik uste. Alenek, bai. Nik ez. Ez? Ez. Eta hori? Ez. Erango eta hau eta txerrea. Ordu egiten nahi zura gerturatzen, zinzaren jakin gabe begiraren artean, aurkituko zaitut negua datorrenean, aizeotzen kirimez epeltzen zarenean, kantuaz nire ahotza entzuten, igota una gainera agudo musukatzera, zure zua zerreko nauzu bat batean, epeldu nazazu eta goazen bioko atera. Zua, berotzen nauzu, da badakizu. Meik Bergara greite egin. Yes, okei. Gu Bergara aurrera, eta handia. Zeintzuk die zure asmuek Bergara holan hobetzeko? Hobetzeko, danon artean, Bergara handi batin dano batuta. Eta osasuna eta pertsona handizekin. Etxe handizekin da dan handizea. Eta karnabaletako jai honeik be, handizek, ez da? Handizea, eurixea kentzen duten, hain dut eurixea kentzean, eta aber geratzen dan. Eta ez bade eurixe geratzen zein gozu? Tapango. Hey! Zua. Kostata utzi zaitut atzean, sendatzen ari nintzen unean, bueltan zatozta seguru zaude, ezin duzula bizi ni gabe. Ara, orain biktima zomen zara. Bila intxartxueta eta bila Aranburu Zabala, zera da? Bueno, paella lehiaketa hostien, bila Aranburu Zabalak, Hori da? garbitxu segitxu da, oinba fiesta. Eta bila untxartxueta. Hori ikusi. Jaku, ez dugu aukeratu, hori guk hartu dugu tri, eta hor jota zua biligare, aurreratzera, baina ezin garbitxu, zaiatu gare benetan, ikusi zelan gelditzu dien, hemen zepiluek eta baina eurak irabazle. Zakidan garbiketa produktuana, baina horre ikusten da kostrapur bat erreta dauela, igual janafani jatzu apurtxo bat. Eta nezik apurtxo bat. 5 minutu gehiago egon dago bizana baino. Apurtxo bat, bai. Hor arrazoia behar emunek, Mariatxixak heldu eskoitzera, nundi zatoze? Bueno, gu Pamplona gatoz, mariatxixak ez gare, guare cojón preto y los guajalotes, Eta zehose jautzen bakizue? Bueno, oin ondiokan ez, baina ikesten gaitz, eta gabien 11 erdiek, 12 erdiek inguruen hor dauku ez tenexio preparaute. Gero joku hor mexikana batzuk eta gura abesti batzuk. Ikusten dugunez, detektibiak heldu eskoitzara, ze kasu daukotzu investigetako? Bueno, gabitz hemen mutilau investigetan, ze azkenien, deitotzi ez zingarra, eta da bastante peligrosu bat arduen, deitxu gaitxu hona etorteko, eta hemen gabitz, saiatzen beha topetan. Gustu duzue gaur harrapauko zuela? Bueno, hori da intentzina, ez dakit. Harrapauko igual beste gauza batzu, baina...
nik pare bat faio ikasi txut, igual pare den saio falta jatzu. Ez. Hori pentsau ez. Kalako abesti asko ensaio dituzue. Jo, asko, dako repetizio beharra. Bueno. Mendi aldetik bai bajatu gare gaur goizien, edu errapuru bat egun punta, baina bueno, ja gari ona eta hementxe. Bikingo zoi ez jantzitza ez? Emuten dago ez, itxura gana. Zeitzen dago gehiago, gaurko egualditxakin eskoitzen edo Islandian edo mendi puntan. Ez dakiz erreza, baina bueno, ondo abrigau eta goiez narruekin, así que lasai, gaur ondo zer errautu. Hori zaminotu, zuek larruekin, animali larruekin eta elegante, ez tozu txipe pasako, ez somau ez hotza. Gero txarrixiak hau dago eta soziadien bazkalduko eta elegante. Estoia. Ez da klabeta. Guia klabauta dauko. Duen jazta inor maitxe bindu behar ezin bozu egin zeuen lanak upido modu. Larrei dauko maite binduta. Bi potxoki eskoitzako garatuztetan, baina geixo zineten, nun itxitzu bestiak? Barruen daz, ez, barruen. Gargamel, dau, bai. Garmabeltan akarri dozue? Bai. Dau oso guapo. Etxien daz, en la zeta. Baina potxokixak eta Gargamel txarto dute ziren, ez? Bai, baina, bueno, azkenien lagunak indien. Eskoitzako garatuzteak dana batzen ditzu, ez? Bai. Bueno, zer moduz, hementxe zaze, zuek ekarri dozue eski pista eta guzti Aretxabaletako aratuztietan, ez da? Bai. Faltan botate zauien eski pista bat hemen Aretxabaletan. Bai. Eta hortik goitxi bera, zein botako da gaurkoan? Neu igual. Ni Hulk naz, Aretxabaleta konkistatzera etorri naz, Eta zuek nortzu zaie? Aretxabaletako eskiatzaileak? Bai. Bueno, gaurkoan behintzat, hotzai eta eurisai aurre itxeko ondo prestatuta etorri zaie, ez da? Bai. Zuek eskixan zela ibitxe zaie, ziztu bizian bera? Bai. Bueno, eskerrik asko eta gora Atxabaltako aratuztiak, ez da? Bai. Bai, bita hiru, gora Atxabalta! Gora Atxabalta! Zabaldu dut begiziak izin rezaka. Eskerrik asko! Hementxe ikusten dituzue, panpin pila batekin topo indauela desfile honetan, zer modu? Ondo. Nor zarazu? Naz Barbie 80era. Eta hemen Barbie pila bat ekarri dituzue gaurkoan, ez da? Kontatu iguzu zenbat Barbie ezberdin etorri diren gaurkoan Aretxabaletara? Asko, diferente asko. Denetarikoak, eta nik aukiko nauke Barbie moduan Hulk izan da desfile honetan parte hartzeko zuekin aukera? Bueno, ezke guare Barbie ez gareken. Claro. Eta gaurkoan ken topauko duzu hemen bateaki? Ikusiko da, ez da? Bai. Bueno, segi hortxe, gaurkoan bizitari pila bat izan dituzu eta hemen, ondo pasa? Bai, eskerrik asko.
Xafleroatu da letxera, Gintxuen kulpa dala, udara zutan dau, tadana pikutara. Hementxe dragoi batzukin elkartu naz, ze mozorro da hau, zelan eraiki dozuen dragoi handi hau? Saukogun pentsauta itxia, bere urte, da bere dragoia, eta bere urte betetzean presentau eta karnabaletan urten, eta holan, eta azkenien atzo presentau gauen eta hemen gabi jaixetan. Pero, ondo pasetan? Bai, oso ondo. Primera, eskerrik asko. Agur. El sueño del personaje, llevo disfraz, yo no llevo traje, y tampoco será mi culpa que tú mañana trabajes. El chimulequín trago bastante, que me ambiente a Buenavero, y San Mediocre y San Palmero, carnaval de Bureo. Bueno, eta ikusten duzu hemen, marrazki bizidun famatu batzuekin egin dutela topo, nortzu zaiezuei? Aurkezpenik ez duzu bihar gaurkoen Aretxabaletan, ez da? Bueno, karroza eta guzti kontatu duzue zuen mozorroa nola prestatu duzue? Zue bakarri gurasuen laguntza izan duzue, ala? Bai? Eta zergatik mozorroatu zaiezue gaurkoan Simpson familiatan? Aukeratu. Eta familiako famatuena zeu zara Bart? Bai. Bart Simpson zarelako, ez da? Eta kontatu guri zein familiako kide gehiago urten diren gaurkoan hemen desfilia. Ez dakitzu bestian izena? A ber, zeintzu. Mou? Ninaz Mou, bai. Zera, pertsonaiak? Bart. Eta zein gehiago? Lander, Homer. Detaile guztia zain juta etorri zaiona, ez da? Krusty, bai. Bueno, kuadrilla, eskerrik asko, eta ondo pasau, nekatzen baldin badajú, zuen eserlekura etorriko da, Vale, agur. Ondo pasetako eta... Beraz, pirata honak zarezuek. Bai. Zein doi hemen barruen kapitaina da bera? Ez, goiez aldatzen ze hau dau apurtuta eta jauzitzen da. Ai, ama, orduen irabazteko asmoik edo, zela ikuste zuen? Ba ez dakit. Ez dut uste irabaziko benik, ze karroza asko daz eta polipolitxak, baina bueno. Garrantzitsuena ondo paseti, ez da? Bai. Hori da, ondo pasau, eskerrik asko. Eskerrik asko. Hemendik Magali Mendare.
zer da, jip. Baina, makinatxoa, etorri zaie, familia, nazeko uzko girua. Jip. Hizkuntza aldatuko nik uste dut dominatzen dutela hizkuntza haueta. Jip. Obelisco batekin etorri zara, pixatzen da? Ez, zeu erueteko bezuetan presnau, Bai, Bai, gure izin eskemen aurrin erugu zen. Bakarrik zaz edo badaukatzu beste kire? Bai, beste batzuk horti dabitz, baina nik gure nauen atxabaltan ekarri hau eskutuen aukidu 5.000 bat urtienan gordeta, da orduen behia egipziarrak Egiptorra akizien, hauela herri bat, zapaldu izan zana, eta berriro buru altzeuko dauna, eta hori dana horre idatzitza dau, izango dala independientia eta euskalduna, laizter gainera. Badakitzu zuk irakurten, Letfar? Jakinean, neuk idatzi du. Zuk idatzi duzu, baitu. Hane makina bat hizkuntza itxentxu, da menpeatza itxugu hain bat. Atxabalta edo Egipto, okiratu. Izan bari doia hori. Atxabalta, ez da? Eskerrik asko. Hale, ondo bile. Bertin. Ikusten dozue, aldarrikapenak be ez da gutxik egiten hemen atxabaltan, ez da gaurkoan zer aldarrikatzera etorri zaie. Bai, danak dauku bizitzeko eskubidea eta jaio gabea baitxa eta jangoiko gemuten dauena. Aborturik ez, hemen jainkoatan daukutzue bi umekin eta karruan atara dituzue gaurkoan pasioa. Bai, herrixek ikusi deixen, esaten daue jaitsitxa dauela ume gutxi jaitxoten diela eta horren alde be, ez? Gaurkoan zuen gura dozu hemen Aretxabaletan batu diren herritxarren eredu izan orduan. Bai, ni uste gaur egun politxe dela, jentia nimotea ongo da, eta igual baten bat gehiago ingo daue hortik. Zuk uste duzu gaurkoan gora ingo dauela? Bai. Zergatik? 9 hilabete barru. 9 hilabete barru? Igoko dau, segurazki bai. Daukutzu horre, gogua behintzat. Hobe, nila kukue beteta dauket, ez da itxai hau kopuru bat botako, aipa. Egun bukarala ez da itxai hau zen. Baina, a ber. 9 hilabete barru, zenbat Aretxabaletar gehiago? Nik uste dut, 20 bat. Aretxabaletarra buru gogorra be badi, lan makala ez daukutzue. Nik indor nire blana, aber ez da itxen da bien. Ondo. Ondo pasau eta animo, zeuin misiño honetan, eskerrik. Bai. Venga,
Bartolito Piledoiez. Zein da Bartolito? Bartolito, jarri. Ez dator. Bacalola, tiene una leche que mola. La Bacalola tiene una leche que mola. Y la Lolita es exquisita. Y la de Lolita, es exquisita. Y hace... Vale. Horako abestixekin agian irabazita nengo zuen, zeuste duzue. Bueno, abesti hau daude horre, nola da? Bideoetan, punto. Oso, ondo. Gure bilobak eta abesten dute. Bueno, euskeraz, Hori da. Bacalola gure esmia da, la leche! Esku txartori guazen! Bueno, hementxe errotxiguakin be, bati betian, topo inau, zer moduz, gaurkoan Andaluziako epeltasunetik hotzera etorri zaie. Han igualde txarrago dago eta han lokotzartetik urten gara eta honek ondo karri nahu ona eta nizantzete igualdexek errespetako zela, honak gartiakoan. Gaur aterri orduan inbidau hemen, Txabaltara helduta, segiro topo duzu hemen. Bai, esan dut dena, baino zikutxo bai, eta jente hartetik gero berua, torre gaber berotzen gaitxo dano. Bueno, gaurkoan hemen zeu distiratxu bazabitza Txabaltarren aurrian, eta zeurekin zeintzuk etorri die. Hemen etorri die danak intzabidea etorri gara. Inuntza bidea nomen atzindako karru eta dana, han etorri die barriakoak. Honek zelabaixo eta kuek artistatu die, eta antolatu da intzabidea eta hortan gabitz. Ez dakit Txaretxabaletarrek promesarik egin duzuen gaurko edo ez? Bai, eskatu zabien, neuk esan otzin, urtete manitzen egualde honengoa gola. Eta ez mondrau ez eskoitza hemen euski xaoin be. Hurrengoan be, gehu zeuri engotzu hau eskarixa, baina ni gaurkoan zu dotore fatia gurot, eta behintzet Aretxabaletan dotore holaxe. Eskerrik asko eta promesa danak hemendik aurrera zeuri. Hori da eta, bega ba, gezi deixela, bega. Loterisako zezen makitak auto da urte. Hauxe, 19.992. Apuntau danok. Etxe, bermuta hartzeko barbe. Eskerrik asko. Ile, 93 bankutik pasau. Ole! Oso ondo, mila esker.
gaurkoan hemen txaiku zeugun, hor zarazu? El droga. Agusto Aretxabaleta. Gaurkoan Atxabaltara etorri zara ez dakit kontzertua emutera etorri zaien, alatu uste domeka honetan. Ba ez, gauzia da, kontzertua amurri neukagula, baina GPS-iek entrea unau, da rekalkulatu la ruta. Gaurkoan egiten zen Atxabaltara bideratu ditu GPS-ia danak ez da? Bai, txuranez, bai. Dauka grupo guztia amurrio eta nieme. Eta nik eskatu ez gero gure ikusentzulientzako kantu zatitxo bat abesteko, ze abestuko zauke? Bueno, no sé qué hacer contigo. No sé qué hacer, estoy perdido. Hori bai, primizian gure ikusentzulientako kantu zatitxoak. Eskerrik asko, drogaz, eta ondo segi eta formala izan gaurko festa egunean, Ja, laizten ikusten garen barriro beti. Eta Atxabaltan kriston karnabala zela esan duzkue. Eta hemen juntau gane Urkulubitz Resort, todo incluido pulseratxuak. Eta bueno, temazain bio gaur, Andaluzia baino, bueno, asko zobeto Atxabaltan. Eta justo injotzazu entrevista turkiarrari, taldeko turkiarrari, konprezin daulani, eta gurekin etorri da. Nada, gora Atxabaltako karnabalak. Gora Atxabaltako karnabalak, eskerrik asko. Mundiala dieta. Claro, baiet. Topa, Bueno, albañilería Abascal, zer da hau? Azkeneko zezena bota biena Ribamoradan, hori ekarri dut da, hemen ekarri duzku Atxabaltako asaltzan garteko. Anuri pinimia duzu ez izan hau? Ez da, koruetan eta asaltzartire. Obra galantak inbiako dituzu hemen. Bueno, horretik etorri gara hemen bordue. Nani badauko galdeatxo bat, ez dakit txerritxarrak ondo hartu zauien, horrelako monumento bat Atxabaltan, hemen debagoienean ondo ikusi ete dauien. Bueno, ikusi bide, polemiki ondo da baina, bueno. Dienak entzun bierra, punto. Eta zenbat egunetako lan aukiko zuen? Bueno, gaur seguramente hemen itxi eta pixarro bete garriko. Bai, gaur ez da eguna proposa eta obrak azteko. Gaurrez. Bueno, geu bez ezenak arrapa horreti bagoiaz, Vale, debili.
No dejo de soñar con mis últimas vacaciones. Quiero ir fuera de como lo he hecho en años. Quiero seguir disfrutando de la sensación de estar de vacaciones. Solo puedes comparar las canciones que pagan el viaje y las siguientes tardes por la noche. Zelako mozorro haundixe, zeinen ideia izan da? Apur bat bixona, urtero guztetak jako urtetia eta bixona artean urtena gauza bat izan da. Aurreko urtetik ona listoia altu duen? Beti saiatzen gara apurtxo bat, geixa huitzen eta listoia altua dutitzen, baina oso zaila da. Zaila enbeste nivel da, oso zaila da, nivel horretara eltia, hortan saiatu izen gare behitzen. Ondo urten jatzen nire ustez, bai. Lan haundixonen atzetik. Bai, asko. Ongare 3 aste bukaera hor, remun, eta bueno, gustua dalako, gustua itxakako eta jakiko zetan itxia. Merezi zen da. Bai, asko, bai. Oso ondo, eskerrik asko. Zuei. futbolineko protagonistakin egin dugu topo. Izan bezare sozialetan ikusi dut futbolin martxo zuena atxabatara zatorrela. Bai, atzo zabaldu gauen izen ematia txinbolinie markatu izen emuteko, eta gaur apunto bat jendiak arrozartu itxartien, hor dabil eurotxua zartzen eta partidua jolatzen gabiltz. Bueno, fulbe oso abila da kinieletan eta futbolian, eta noren aldeko apustua egin jau hemen herritxarrak neuke apustua itxia gure dut eta futbolin honetan. Ba, hemen daukozue ekipo urdina, ez dauko izena ekipotan, ekipo urdina eta gorriza gauz hemen, orduen, jake gutxia gauzen urdinien, nik uste dut apustua izeko dela, zego hoxe opini bi urdinien irabazteko. Bueno, ez dakit zein taktik arabiltzen duzun, zein joku egiten duzuen jokaldi gola sartzeko. Jarrako nauzun, eta futbolan inguruen asko, baina bueno, hemen ezkerretik bota izan duzien, irabazi gaike eta hango gola sartzen. Animatzen zaitxuz txamponan sartzen eta... Nune sartu bida txampona? Dirua sartuan eta... Sartuko dugu txampona guk eta nik urdinan alde.
tope. Oso ondo. Eta jantzionek zuekin dituzue, erosi, ozela? Bai, un poco de todo. Un poco erdikolteko gauzak, txein albutzen azpizarrak, koloretxo batzuk, eta bueno, gero konferente batzuk azkenen akarrek emuten duzko guri. Noski baiet. Zein da akerra? Zein da akerra? Herriak da Jurgi artista da, berak beti jartzen dut guztuak, karnabaletako disfruta guztuak, bai, artista bat. Oso ondo, eskerrik asko. Venga, esatik. Mil esker. izena esateare kosta. Bai, azkenean, hori, egingo dugu Guggenheim bat Urkulu aldean, eta izango da mundu guztiarentzako, etorriko dira Donostiarrak, zu ere alde goteko, eta... Gaurkoan orduan zer zabiltzate, herritarrak erosi nahian 500 eurotako biletekin. Bueno, azkenean hori da negozioa egiteko daukagun moduan, nire lagunak SL gure enpresan. Ezakit, Guggenheim hori nolakoa izango ote den eta Aretxabaletarrek ondo hartuko ote da horien horrelako eraikin bat Urkulu. Bai, Aretxabaletakoak ondo hartuko dute batez ere, etorri garelako pizka bat laguntzera. Izango da, Donostiarrak etorriko dira, kultur eta guztiak, abrigo luzearekin, egingo dugu tour gastrokultural pila bat, Mondragon, Korporazioan hotela ere egingo dugu Urkulun, mikroforoa joako zai. Lasai. Eta gaurkoan hemen, alboetan daukasunak, azkar hartzen dute biletea. Bai, oso azkar hartzen dute, A ber, nola hartzen dute? Urkuluren Guggenheim egote honen kontra edo alde? Kontra edo alde? Alde, claro, alde. Aldeko pila bat lortuko dituzue gaurkoan horrela, Bai, nik ematen dizkie biletitoak eta jartzen dira Guggenheimen alde. Noizko Guggenheima eginda? Bueno, Guggenheima egingo dugu, datorren urterako egungo eginda, eta jubilatuak identiko dute, hilabete mordo bat, disfrutatzeko Guggenheimen obretaz. Ondo. Basotxokoak eta gustora hartuko dute ordu. Bai, basotxon ere jarriko dugu piztina bat. Eta eskerrak ematea iba izan gitu kultura zinegotxeari, ze beragabe ezingo zen izan hau posible. Arek ere makinatxo bat olako jasoko zituen, ondo pasa gaurkoan festa giroan eta ia helburu hori betetzen duzuen. Ba, eskerrik asko, nik uste du baietz, Bueno, jarriko dugu, Guggenheim Urkulu, Bai.
egin dutoko Atxabaltako erregiakin, hori esan duzko Atxabaltako erregia zeu zarela. Bai, hementzako Atxabaltako erregia, hemen festivala montatu Atxabaltan eta hartu agin. Gaurko jai giro hau zeueik antolatutakoa da? Bai, gaur karnabalak Atxabaltan urtero moduen. Ondo, egurre! Neskak, gueri, neskak. Jai giroa bai, etxaperu bai, baina festa hasitxa da. Bai, hasio, goizien goiz hasio eta, bueno, bukaeran bukatuko alda moduen. Erregia bakarrik ez da etorri gainera. Erregia, akompainanteak indatu. Zeintzuk etorri da? Egu festivala montau du eta atzien besteanak daz, besteanak. Bueno, tratoria behintzat ekarri dozuen, hundi. Baserritxik ekarritxak. Musibar aterria, chorizos, Musibar, SL. Musibar. Bueno, itxaplerua guretako botako zuala. Venga, girua hasi da. A ver, baina fundamentos, igarri daile, debagoieneko aratuzte honenak Atxabaltakoa diela adibidez. Bai, Atxabaltakoak honenak. Eta erregezaren aldetik, hitz batzuk gure ikusentzuli. Bueno, eskerrik asko Atxabaltako jentea nahi, aratuzteak Atxabaltakoa honena die, eta hori disfruta Atxabalta eta eskerrik asko. Bueno, hortxe ongo gara gero, gube zuzirixan zain, ondo pasau. Eskerrik asko, bai. Zeona. Eta koreografia eta dantza eta dana preparaute. Bai, bine bete, denbare ensaietan. Azien irubider eta primera. Ensaio gogorrak? Oso gogorrak. Eta gaur ondo pasetako zein gozue, zein da eguneko plana zuen? Bueno, bukatu desfilia, gero luz bat eta gero dantzan geratu bani. Oso ondo, eskerrik asko. Esker.
neguan aukido zuen pito, mutiko kristalek egindako irudisak ite duten duzue gaurko festagiro honetara. Bai, bueno, pito beti organizetan duzun karnabalak, aurten ez da gurekin, baina bueno, pentau modutxo bat gurekin egoteko behintzat, eta zoze politxe etxia beretako. Irudisa, bera jaumen handi bat baitxa, baina gaurkoan nundik etorri zaie? Leku ezberdinetatik. Batu Brasiletik, bestatuk Ipar Polotik eta leku danetatik. Zita zela batzu zaie gaurkoan hemen Agetxabaletan dano? Dano, bueno, pitono menez. Merezi dago hau eta geixa batzik, bere homenez hemen batu gare. Bueno, orduan gaurkoan dana bere homenez eta geixa hau, beretzako hitz batzuk hemen gura ditugu entzu. Eskerrak ematia gudagatik eta guregatik inagoen danagatik, eta beti hongo dela gure bihotzetan eta gure memorisak, eta eskerrak ematia danagatik. Eta oinarte moduan festagiruan bera murgildute ibili da gaurko gunez, eta zuik erreleboa hartu eta hortxek bere omenez, festagiruak urtero jarraitzuko duela Txabaltan. Hori seguro. Gora Txabaltako karnabalak? Gora!
eta Rosario! Zenbat karroza, zenbat mozorro, giro aparta dau, bertan geratzeko moduen, ez da? Sekulako giro aparta eta nola ez merezi dugu festa pultxo bat, bertan geratuko gara. Eskerrik asko da noi eta laster arte! I can't begin to knowing